Bai, Iker, hirugarren galdera. Posiblea da lehen sektorean politika egitea eta Euskal Herrian etorkizunean lehen sektorea izango digula ziurtatzea bertako merkatuetan edo elikagaien balio katean inongo aldaketarik proposatu gabe? Bai, osea, aldaketak egin behar dira eta lortu behar da, esan duguna, bertako produktua bertan konsumitzea. Hortan baita ere, ez dira bakarrik, hasieran esan dudana, baita ere norbera bere barrura begiratu behar du, eta bakoitzak bere esplotazioak zenolako jarduera daukan ere begiratu egin behar da. Azkenean, hurbildu egin behar gara gure inguruko beharretara baita ere. Azkenean ekoiztu behar dugu gure ingurua behar duena hortarako. Azkenean transformatu egin behar da produktua. Azkenean gaur egunean konsumitzeko modua da dena. Eta zekaleak ekoizten duenak argi dago garia ez dela oso hori jaten. Jaten dago forman edo jaten da beste modu batetara. Orduan lan egin behar dugu bertako produktua bertan transformatzeko. Bertan transformatu eta bertan hurbildu jendeari bertako jendea konsumitu desan. Berdin horrekin ero beste edozerrekin eta esplotazio txikiak egin behar dugu lan hurbiltzeko jendeari erakusteko gure produktua eta hortarako administrazioak lan egin behar du hori ahalbidetzeko. Ahalbidetu behar du salmenta zuzen bat, ahalbidetu behar du katea laburrak, ahalbidetu behar du transformazioa, ahalbidetu behar du bertako produktua bertan konsumitzea. Eta hortarako politikak egin behar dira, dudarik gabe. Osea, ez dana posible da, dana merkatuari utzi. Merkatuak azkenen egiten duena da merkena, ero haundiena, edo publizitate hoberena egiten duena. Eta ez gara izango merkeenak, ez gara izango handienak, eta ez gara izango publizitaterik hoberena egingo duguna. Publizitatean lan egin dezakegu, baina hor badaude beste gizarte batzuk gure aurretik doazela oso aurretik zentzu hortan. Orduan, egin behar dugu lan gure produktua bertan gelditzeko. Merkatuak aldatu behar dira, osea, lan egin behar da transformazioan. Konsumitzailei zuzendutako produktua, bukatutakoa. Bai, lehen, bigarren galderen esaten izan, ez? Azkenean Mercedesek uste dut Gasteizen 5.000 lanbide dazkala, ez? 5.000 kontsumidore, ez? Zuzenak, eta zuzenak beste pila bat. Ez? Eta azkenean zenba jende dagoen, okela jateko, okela edo beste esnea jateko, ez? Adibidez, nire askotan pentsatzen eta adibidez, Alabizeko jokalariak proteina jan beharko dute, eta burni ere bai, ez? Eta okela jan beharko dute. Erlazio zuzen hori, ez? Arabako okela Alabizeko jokalariak edo gazte dirrubi taldekoak, ez? Bai. Benzat, zenbat bide dagoen egiteko, ez? Bai, azkenean erakustea, baina esan duguna lehen baita ere, azkenean, bertako produktua, zenolako kalidade daukan, hori desberdintzen gaitu. Orduan, bertan gelditu behar du. Ez dago beste biderik, eta ez dugu ekoizten beste munduan ekoizten den ezer, ekartzen ditugu gauzarrerak bate dakin hundik eta ekologikoak dira, baina datoz Japoniatik hori ez da ekologikoa. Eta, bai, egon behar du, gizartearen implikazio bat, konturatzea bertakoa konsumitu behar dela. Eta hortarako lan egin behar da. Bai, merkatuaren aldaketa, bai, Mercedesekoak enpresa bezala, ero lantegi bezala egin behar duela lan bat zentzu hortan, egin dezake. Denok egin dezakegu, eta kriston pisua daukate, baina zoritzarrez egiten duten lana ez da horri behirigira, baizik eta nola etekin handiago bat atera nire aktibidadeari. Hortik kanpora berdin zait. Azkenen, multinazionalak ez dute lan egiten bertako ekonomiaren alde, egiten dute bere ekonomiaren alde, bere aktibidadearen alde. Horro ez dut uste daukagunik esperantza askorik. Ze Mercedes da Mercedes, eta Mercedes egiten du kotxeak. Eta kotxe batetan, aurreztu baldin badezake 5 euro, jartzen baldin badu ez dakize burnian, ez dakizer, hori egingo du. Eta gastatu baldin baditu 5 euro gehiago zerbait egiteko, ez du egingo. Azken berak nahi duena, etekina urtero handiagoa izatea. Ze urtero ez baldin bada handiagoa, galera ditu enpresa horrek. Ja ez da dirua galtzea, baizik eta ez baldin badut irabazten, ni nahi nudan guztia, orduan galera dira. Aurre ikusten baldin badut, aurten, 10.000 milioi irabazi behar ditu dela. Eta irabazten baldin baditut 9.500
galdu ditu 500. Baloreak aldatu behar dira. Baloreak aldatu behar dira, eta irten egin behar gara ekonomia ero ikuspegi honetatik. Ertetzen gara ero goazpikutara, ez dago besterik. Nik ez dut ulertzen beste modu batetara, azkenean ondokoari begiratu eta ondokoa daukana baloratu eta ez egon begira itxasoaren bestaldean daukatenari. Azkenean ikusten dugu besteen gauza ona, baina bestek ez dut erakusten dauzkaten gauza txarrak. Falta zaigu ikustea beste gauza. Bestek ere konturatzea han ere txarra badagoela, ez dagoela bakarrikona. Eta gure oso ondo bizi garela eta zerbait ona ere izango dugu. Balore batzuk, atzetik datozen balore batzuk ondion hemen daude. Eta horiek igual babestu behar ditugu baita ere. Eskerrik asko. Iker, erantzunagatik galderak ez dira erresak izan, eta azkeneko egingo izu, bole? Eskerrik asko.